jauna zuekin. Jarzi station bat. Adiskideak, arratzalde on. Beti neke izaiten da lekukotasun zuzen bat ekartzea. Edo sobera laudoriotsua, edo eskasa. Berriki joan zaukun maite haurridea, Jean, Michel eta ni aurrek ere gure bihotzak zabaldu nahi ditugu egu. Hemen zirezten gehienek, Roger ezagutzeko parada izan duzue. Gorputz azkar bat eta nortasun indartsu baten jabe. Bizia eta lagun artea maite zituen oroz gainetik. Hemerezi urterekin utzi zuen etxeko sehaska goxoa. Bere hautua zen abentura eta lan bat muntatzeko goxia bultzaturik. Naiz eta bere familiatik urrun egon, beti bere burrasueri, haurrideri eta eskualeriari atxikia eta hurbil egonda bihotzez. Jendeak maite zituen eta nola ez ba, ilisarri eta ilisartarrak. Bere erroak eta eskualtasuna ez zituen segur ukatzekoak. Roger, anai maiteko zen, lagun bat, osaba bat, kusi bat beti arrangulatua gutaz bakotsaz. Ongi etorria bere etxean edo ostatuan, esku zabaltasuna, bere leialtasuna eta laguntasuna luzaz geldituko dira guguzien baitan. Berrogoi eta 10 urte, Amerikako estatu batuetan, berak zion. Amerikak anitz eman daut, parada frango, eta oroz gainetik familia bat, Christine, esposa eta ama paregabea. Hiru seme, biziki arduratsuak, Pierre, David, Patrick. Bere bizilagunak, Jasmine, Jackie eta Kasha. Eta nola ez ba, Ivi bere alaba tipia, izar pindartsua oren nekeetan. Borrokalaria eta kuraiaz betea 8 urte luzeetan gaineri eritasunaren kontra. Buru egindu nahi gabe guzieri, indar eta duintasunekin. Bere xedea zen biziaren momento bakotxa xurgatzea eta gozamen bihurtzea. Ilisarriko elizaunetan bataiatua. Bere fede iristinoa eta zeruko amari konfiantza beti agertu ditu biziain gandi. Zoriona aipatzerakoan, Roger beti lehentasuna emaiten zuen. Bertzekin, lagun proximoarekin loturak josteari. Berak zion bezala, gure arteko ezberdintasunek aberasten gaituzte. Beti elgar errespetatuz eta jakinez erakusten denplauki gure maitasuna. Beldurrik gabe, bizi gireno, aitor dezagun gure amodioa batzuek bertzen dago. Roger, biziki maite zaitugu eta segi otoi gure zaintzen zerutik baita ere bidea erakustu. Berriz, elgarri ikusiko dira. Gutarik bakutsak, atxik bezala esperantzaren sugarra. Mil esker.
cher zuen presentzia eta sustengoarentzat. Un petit mot en français. Témoigner est toujours un exercice difficile, ou trop élogieux, ou trop réducteur. Maïté, qui nous a quittés très récemment, Jean, Michel et moi-même souhaitons laisser parler nos cœurs. Toutes les personnes ici présentes ont croisé la route de Roger, un physique imposant, doté d'une forte personnalité. C'était un grand amoureux de la vie et de la fête. Dès l'âge de 19 ans, il a quitté le cercle familial. C'était son choix, son goût de l'aventure et de l'entreprise. Malgré l'éloignement géographique, il est toujours resté très près de ses parents, de sa famille et très attaché à son Pays basque natal. Il aimait les gens, Irisari et les Irisartas, fier de ses racines et de ses origines basques. C'était un frère aimant, un ami, un oncle, un cousin, toujours soucieux de chacun de nous. Son sens de l'accueil, de l'hospitalité, sa générosité et sa fidélité en amitié resteront légendaires. 50 ans aux États-Unis. L'Amérique m'a beaucoup donné, disait-il, de nombreuses opportunités et par-dessus tout, une famille. Christine, une épouse et une mère exemplaires. 3 fils attentionnés. Pierre, David, Patrick. Leurs compagnes, Jasmine, Jackie, Kacha. Sans oublier Ivy, sa petite fille, son étoile brillante dans ces moments difficiles. Combatif et courageux durant 8 années face à la maladie, il a affronté les épreuves avec force et dignité. Rendre précieux chaque moment de la vie était son désir. Baptisé dans cette église d'Irisari, il a toujours témoigné de sa foi chrétienne et sa confiance en la Vierge Marie. Dans sa définition du bonheur, Roger mettait en priorité l'importance de tisser des liens avec les autres, s'enrichir de nos différences, se respecter mutuellement et oser dire de notre vivant, notre amour à tous ceux que nous aimons était essentiel pour Roger. Roger, nous t'aimons très fort. Continue de veiller sur nous de là-haut. Nous nous retrouverons. Que chacun de nous garde vive la flamme de l'espérance. Merci à vous tous pour votre présence et votre soutien. California, goizeko 6 horrenak dira orain. Hemen, arratsaldeko 3. Meza hau, mana izanen da eskoraz eta inglesez, ikusten duzie harkoa izanen dela, eta igorgia izanen da beriketarat, hortako egin dugu parte bat ere inglesez. Roger Minondo, zure horreizapenetan gira hemen, Irisarriko Eliza hontan bilduak. Eliza hontako auzua zinen, Minondo familia hemengoa da. Hemen zen, herri hontan sortu, Roger, 1949an, eta osoki Irisartara senditzen zuen bere burua. Gero, 1971an, uste dut, airatu zen Ameriketarat, Josefren kuple gaztearekin, eta hemen badakit han egonan dana bat, badirela etorriak bezauntara, ongi ezagutu baitute Roger. Bai bihotzetik Dorobinak Rogeren familiari eta hemengo familia guziari. We are today, August 8th, all together praying for Roger in the church of Irisari, where Roger was baptized, did his first
such communion and receive the sacrament of confirmation. All our sympathy and love to you, Christine, the beloved wife of Roger, and to you, the three boys, Pierre, his wife Jasmine, David, and Jackie, with your little girl Evie, and Patrick and Kasia. You have so many friends in America, in California. You too. You have so many friends. Lola, il avait bat, mintzatu nuen oino, telefonoan, Roger, eta nahinako dago bat egin, badakienaren osagarriaren berri, eta aipatzen genituela, Hilberriak bazirela eskolula, nola Isidor Camus eta Jean Asherito Garay, berrikitan zenduak, errantzautan, istantian ene aldi da. Haintxe hori sinesten zuen, joan behar zuela, azakien joan behar zela eta senitzen zuen, joan behar zuela munduntari, heldu zela tenorea. Nitolumina, familia Luzieri, hemengo umentzi izteneri, Jean eta Eliane, Marie-Paul eta Joseph, Michel eta Jeanine. Eta horre bitegira xutik, bat egiteko batremendu denak bekatoz gira, dene bat ditugu gure izalak, gure utxak, baina maite gaitu, denko aita. Segurtamen gure dudetan eta elgar laguntzeko indar egun horietan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta espiritu senduarekin batea, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi guzietan. Iraganak girela, anaiak maite ditugulakoaz. Maitatzen ez duena, erioan dago. Bere aurridea, hastio diona, gizon hitzaile da. Eta badakizue gizon hitzaileak ez duela bere baitan betiereko bizia. Untan ezagutu dugu jenkoaren amutioa. Arek eman gaitu guretzat bere bizia. Guk berdin bizia behar dugu eman aurrideentzat. Ez dezagun maita hitzez eta mihiz, baina bai obraz eta egiaz. Hortarik ezagutuko dugu egiaren gani girela eta jenkoaren aintzinean bihotza bakean izanen dugu. Gure bihotza jazartzen balitzauku ere, jenkoa gure bihotza baino handiagoa da eta denak badazki. Nire maiteak gure bihotza ez bazauku jazartzen, segurtamen osoa badugu jenkoaren aintzinean eta zer nahi galdar diezogun ardietxiko dugu haren ganik, haren manamenduak begiratzen baititugu eta ari on zaizkionak egiten.
Doa saria, bakotsari bere lanaren arabera emaiteko. Aleluia. Bati bost talendu eman ziozkan, beste bati bigar, beste bati bat bakarra, bakotsari bere ahalaren arabera, eta gero joan zen. Denbora luzearen buruan, etorri zen mutil horien nagusia, eta konduak xuritu zituen eiekin. Hurbildu zen bost talendu ukan zituena, eta beste bost ekarri ziozkan, erranez, nagusia, bost talendu utzi zinauzkidan, bea, beste bost irabazi ditut, nagusiak errantzion. Ederki, mutil, zintzo eta leiala, gauza gutian zintzo izan zira, hainitzen buru ezarriko zaitut, xantzaite, nire nagusiaren bozkarioan. Jaunak errana, Roger Minondo zendu da. Berria, laster edatu da, bai Kalifornian eta beste estadoetan, bai Iritzarri eta eskualerriko hainitzek lekutan. Roger ezagutua zen bere ostatuarekin, eta hemengo bisitalariek haintzego egin dute itzuli bat haren ostatu goxora, eta estimatu haren ongi etorria. Oartu dira denak, bizta denak, ze nortasuna zuen, Roger izena. All those who have been in San Francisco area or lived there, remember the freeway 101 going to the north, the famous Golden Gate Bridge, Sausalito, and the former restaurant of Roger, Guernica. And after, further, San Rafael and San Pedro North exit, going to Chalibask restaurant. Roger was always there, always warm welcome to everybody, customers and visitors from Basque Country. I am the witness of his generosity. Irakurgai hauek, hautatu ditut, ezen ikusten nuen, horien bidez, Rogeren begitartea eta bihotza. Orduko lehenik evangelioa, talenduen parabola, talenduak dira, jenkoak guri bakotsari eman doainak. Gisa guzietako doainak izan ditugu denek. Baina doain edo talendu horiek behar ditugu edatu, zabaldu, eman behar dute fruitu.
dio Jesusek. Rogerek izan ditu bereak eta badakigu nola baliatu dituen sukaldaritzan eta ostatu lanean. Badakit berak eranik nola egin zituen estudioak hemen Biarritzeko liseoan ofizio hortako eta beti lan hortan ari zana da. Nork ez du hemen behaz lehenik ezagutu aspaldiko ostatua, Gernika ostatua montatu zuena, Golden Gate zubi famatua pasatu eta berehala herri hartan. Eta gero urrunago antxe Xale Bask, San Rafaelen, Baigorriko eta gero Zaizeko batzuen ostatua zela. Haren doainak zinez aipagarriak dira. Beti sukaldaritza nahi izana, ofizioa gainenetik ezagutzen zuen. Baina ere, jantokiaren kudeatzen eta langileak zinez estimatzen. Horretzeniz bazituela ere, txinatar batzu langileak eta erreten zautan. Izigarri langilea dira eta izigarri gisakoa maite ditut. Haren ofizioko doainak, baina nire bazituen bihotzeko doainak. Christian Maripol aipatu dituzu horiek ere, maitasun alderateko doainak. Roger gegenetik bizi izan ditu doain horiek. Lehenik bere familiaren alderat, Christine eta hiru semeak, Pierre, David eta Patrick, izan dute eta atxiki beti familiako batasuna, familiako armondioa. Fier zen Roger, aipatzen zuelarik, bere familia, erraiten zuelarik zoinonak ziren, bere espos laguna eta horrak, berak ere maite zituela itxutuki, bai bihotz handikoa zen Roger. Baina ez du sekulan ahatzi ere irisadeko familia, nola lehen irako gaiak erraiten baitzaukun Jesusen partez, egiaz eta obraz behar dugula elgar maitatu. Rogerek bere hemengo familia atxikidu bere bihotzean. Aitama, aurridea, familia guzia. Urte guziez, itzulino bat eginez, denak elgarretaratuz, adiskideak ere bilduz, bazkari goxo baten egiteko, horra nolakoa zen Roger. In the readings we chose today, we have first the Gospel of the Talents. We all have from God talents or gifts. And the Lord Jesus is asking us to develop them in our life. Roger really has fructified his talents. He was first an excellent cook, but excellent also to manage the restaurant. His own restaurant, his business, with a very good understanding of the employees and the customers. He managed also the kitchen of the Basque Center. He was the president of that center for the catering service, but his open heart was first and always turned to his family that he cherished so much, his beloved wife, Christine, and the 3 boys. He was so happy and proud of them. To have also Patrick continuing the Xale Bask restaurant. His family was also
the Minondo family of Irisari, parents, brothers, sisters. His heart was broken when he lost his parents, and this year his sister Maite. Roger, go now in peace to the place God has prepared for you to be together with your parents and with your Maite and other members of your family and friends. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez egin dezagun otoitz elgarrekin. Jauna. Bere zaintzen segituz, ezagutu eta maitatu ditugun guziekin errezibitu ezazu. Egin dezagun otoitz. Jauna, eritasunaren aurka borrokatzen edo sufritzen duten guztientzat otoitz egin dezagun. Jainkoak bizitzeko kuraia eta borrokatzeko indarra onar diezatela. Egin dezagun otoitz. Rogeren familiarentzat, Kristin eta Bilu bere hiru semeentzat, atxik dezaten orain arte bezala, elkarren arteko amodio eta batasuna. Egin dezagun otoitz. Hemen elkarkoak diren guztiontzat otoitz egin dezagun. Gure fedea ez dadila gure penak baino azkarrakoa izan. Gure damuak ez ditela esperantza gabekoak izan. Jainkoak zorionezko eta boskariozko mundu batean errezibitzerakoan. Egin dezagun otoitz. Eman zure zerbitzarieri, bekatu guzien barkamendua, gure otoitzeri esker argiez ezaten,
gu zuganik ikurikatzen duten urrikalmendua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Adiskidea iragan zait. Begionez ikus jauna gure esteintza, Roger zure zerbitzaria sardade zure erreinuan, bere maitasun misterioan, bat egin gaituen zure semearekin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Haren baitan du, pizte doatsuaren esperantzak distilatu eta heriotzearen legea, bihotza izte badauku, hilenez ginerako hitzak kontsolatzen gaitu. Ezen jauna, zu baitan duten entzat sineste, biziak suntsitzerik ez du, baina bestela haste,
eta bururatzen zaiotenaren lurrutako aldia, zeruan egina zaiote betiko egoitza berria. Horregatik, aingeru eta goiangeruekin eta zeruko talde guziekin, zure aintzari goresmen hau beti eta beti kantatzen diogu. Afalondoan berdin kalitza harturi, berriz ere eskerrak emanez, disipulueri eman zioten erranez, hartzazu eta edan guzien puntari, hau nire odolaren kalitza baita, batasun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guzientzat, bekatuak bakazeko, isuriko dena, egizue hau nire horroen gati. Biziaren ongia eta salbamenduaren kalitza eskentzen dauzkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbizari onartu gaituzulako hotz. Eta apalik eskatzen dauzugu, Kristoren gorputz odolak hartzen dituguna, espiritu senduak bat egin gaitzara. Gogoan izan jauna mundu guzian zabalduri dagoen zure eliza, ere mazu maitasun osorat, frantzez gure eta senduarekin, ma gure arzeinarekin eta elizizon guziekin batia. Gogoan izan jauna, gaur, mundu huntarik zugana ere manduzun Roger, zure zerbitzaria. Zure semearen heliotzean, bat izan dena, piztean edearekin bat izan da dira. Gogoan izan ere jauna,
pizteko esperantzan jaun diren haubideak, maite bereziki, eta hilguziak. Har ditzazu zure aurpegiaren argita. Urrikal zekizkigu otoi, guguzkiek betiko bizitzea diez dezagun, jenkoaren ama Maria Doatxuarekin, San Josep Espros lagunarekin, apostolo seduekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren seduekin, egin batean goresten zaitugula, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Salbatzaileak manatu eta erakutsiari jarraikiz, beldur gabe kanta dezagun. Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zen gaudela. Bakea uste dauzuen, nire bakea emaiten, behar zure elizaren sinesteari eta ez gure bekatueri, eta zure gogoan den bezala, emozu elizari bakea eman batasuna, errege bizi baitzira, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Gestu bat eginez, so bat eginez, inflino bat, hola izanen da, hau bilutako gure bakea, maitea Jesusen partez. Genkoaren ikutsa. Amen.
komunioaren zat, uste dut horrekin nahi zainen, biga izainek hemen herrian, mikia bilerrota, errespetatuz metra horiek, eta behin iztenak, hoiko izain da, jauzi izten Elizak biletik eta berriz goiki joan eskalarretari. Hartzen dugula komunioneko kantua. Jesusen bihotza zoi maitea.
egin dezagun otoitz. Idegozu jauna, Roger gure aurrideari, argi eta bake den etxea, haren zat ospatu baitugu, Bazko sakramendua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zuen izpirituarekin. Benedikat zaitzatela geiko guzia lunak, aitak eta semea eta Espiritu Santu bat. Amen. Zoazte Kristoren bakea. Ama maite Maria. Mestu tipi bat, familiaen partez, minasker handi bat, Rogein roitzapen izanik, eta gero familia guztia gomita bere sorretxean inartenean, seminono inartenean, hola minasker. Kaperro gotoi eleman zuekila, horretzaten isa, eta milesker horori.